dena da barea, dena da marea. Bizitza osoa igaroko nuke zure odeien ertzetan. Errezagoa data bertan maitatzea, euritantak bezala goxo zure barnean, euritantak bezala goxo zure barnean. Egin dezagunekan odeien itxase zera. Egin dezagunekan odeien itxase zera. Menua. Urte betetzeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon, ongi etorri gaurko Bergarapiko irratzaiora. Hemen mikrofonotan Ibon eta Sinat ari gara aurkezle lanetan. Gaur azaroak 27 bosgarren mailako A taldeko ikasleek izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratzaioa ederra, interesgarria, polita eta entretenigarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu lehenengo irratzaioko partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu, Jule, Naia, Kailin eta Nazim gara. Eta zer ekarri diguzue? Ipuin bat kontatzera gatoz, astera goaz. Nahi duzuenean. Euskararen musika. Bazen behin Txantxangorrien familia bat. Ama, ait eta semea abia batian elkarrekin bizi ziren. Eki zuen izena, semeak eta oso txori bihurra zen. Baita zintxoa ere, egunero eki altxatzen zen bere aitaren ahotsarekin. Egun, lastana, esna zaitez. Gero eki koetik altxatzen zen bere arropa janzte zuen, eta sukaldera gozaltzera joaten zen. Bere aitak zerealez betetako katilu bat mailan utzi zion, eta ekik didan batean jan zuen. Horrekin bat larainazko zukua ere edan eta bere eskolako motxila hartu zuen. Joateko ordua da. Esan zuen aitak, eta ekik musu bat eman zion amari. Ekiren ama oso berezia zen, ez zuen inoiz ezer esaten. Hori bai abeste asko gustatzen zitzaion, eta beti txio zebilen kantari. Ekik ez zuen ulertzen zergaitik amak ez zuen inoiz tutik esaten. Bere mututasunak eskatzen zuen. Eki eskolan sartu zen eta bere lagunekin elkartu zen. Denok batera hilara batean jarrita gelan sartu ziren eta irakasleari. Egun on, zan zioten, eta honek... Zer modu zaudete gauza asko ikasteko prest? Bakoitza bere lekuan eseri eta klase hasi zen. Egun horretan ikasi zuten nola sortzen diran koloreak. Horia eta gorria nahasten baduzu, laraina ateratzen da. Horia eta urdina berdea lortzen da. Azkenik, gorria eta urdina biak batera kolore morea sortzen dugu.
Hurrengo orduan musika klasea izan zuten, eta Ekiri gustatzen zitzaion kanta bat egin zuten. Aldapeko zagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Xiruliruli, xirulirula, nor dantzatuko ote duzu txori. Honen ostean jolas ordua zen, eta animali guztiak patiora irten ziren, Eki izan ezik. Ekik handerainari kontatu zion bere amak zeukan arazoa. Ez zuela hitz egiten, eta irakasleari esan zion lasaitzeko modu bat edo bestean egoera konponduko zerako. Eskola amaitu zen eta etxerako bidea hartu zuen Ekik. Horretarako baso batetik pasatu behar zuen eta han zegoenean soinu bat entzun zuen. Soinuaren jatorrira hegan egin zuen eta eskutatuta belarrez inguratuta kutxa bat topatu zuen. Kutxa ireki eta idatzitako horri bat ikusi zuen. Testoa honela zioen. Eki duzu izena, eta eguzkia bezala. Zeuk ere amari argia eman behar diozu. Ama ez da mutua baizik eta ez dakiela euskaraz, baina zure laguntzarekin pixkanaka ikasiko du. Joan zaitez etxera eta berarekin hitz egin. Elkarrekin euskaraz distiratuko zarete. Horriaren azpian musika tresna bat zegoen. Oso soinu polita zeukan eta Ekik pentsatu zuen amak gustuko izango zuela. Musika tresna hartu eta oso azkar hegan egiteari ekin zion. Ahalik eta lasterren etxera heldu zen eta heldu nahi zuelako. Etxera heldu zenean amari esan zion. Amatxo, gaur konturatu nahi zergatik ez duzu hitz egiten euskara? Ez dakizulako, baina egon lasainik irakatziko dizut. Amak irabarren egin zion eta elkar bezarkatu zuten. Hurrengo egunetan Ekik hanbait hitz eta esaldi irakatzi zizkion. Amari guazen kalera ondo lo egin musu bat emango didazu eta horrela poliki euskara ikasten hasi zen ama. Astebururo Ekik topatu zuen musika tresna jolasten zuten eta primeran pasatzen zuten eta gainera abesti bat asmatu zuten. Kantaren izenburua eman egoak euskarari. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest ditugu. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari eguntak izaldi. Mular gorri edakada harin lura hortan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan Bera dabil airean, ahontan belarritan, zuen pelean. kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantzango. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo gu, Naia, Marcos eta Jule gara. Guk herriko eta eskolako agenda aurkeztuko dugu. Aurrera, entzunleak zain dituzue. Aste hontako ekintzak esango ditugu. Gaur azarako eta 7 gaueko 7etan egutegi lehiaketako sari banaketa egingo da Aitagirre areta nagusian. Gaia, Elgoibar elkar zaintzen duen herria izan da. Gure eskolatik saria jasoko dutenak hauek dira. Sinat Masoud, Yasmin Batxiri, Anderson Salinas, Marcos Lorenzo, Ekaitz Leonardo eta Libe Jurado. Ostiral eta larun batean LH lau eta 5. mailakoentzat ludoteka 4:00 6:30 irekita egongo da, eta 6. mailakoentzat 6:30 8:00. Abenduaren 3an euskararen eguna ospatuko da. Eskolan ekintza ezberdinak egingo dira. Egun hau ospatzeko. Eskerrik asko, kontuan izango dugu. Hurrengo partaideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete?
Kaixo, enetz eta Axel gara. Eta zer ekarri diguzue? Gure proiektuaren informazio labur bat azalduko dizuegu. Nahi duzuenean. Iruleko honetan udalak laguntza eskatu digu Saiobent auzoan zumezko jolasgune bat diseinatzeko. Horretarako orain dela 3 aste Saiobentera joan ginen gunean neurtzera. Gunean neurtu ondoren 5. mailako ikasle guztien artean diseinu bat adostu eta gure proposamena ludotekan aurkeztu genuen. Udalak diseinua zehaztu ondoren, aste honetan Zumizezko jolasgunea landatuko dugu. Jolasgunea bukatuta dagoenean, herritar guztientzat erabilgarria izango da. Primeran, herrian beste jolasgune bat izango dugu. Eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Gu Julen eta Mari gara. Eta zer ekarri diguzue? Azaroren 21ean ostegunean tezetani pelikula ikustera joan ginen herriko antzokira. Orain azalduko dugu filmaren hipnosia. Nahi duzuenean. Samek 10 urte ditu, haren familia uarte batera oporretan joaten dira, baina Jon, Samen anaia, lehenengo egunean hanka apurtu zuen. Sorte txarra Jonentzat, baina istripuaren ondorioz Sam desezagutu zuen. Bueno, ez dugu film dena kontatuko. Ikusteko aukera baduzu animatu ikustera. Zen interesgarria, eskerrik asko. Hemen dugu hurrengo partaidea. Nor zara? Kaixo, ni Jasmin naiz. Eta zer ekarri diguzu? Agenda 30ko informazioa azalduko dizuet. Nahi duzunean. Gelatara etorritako eko ordezkariek esan zuten bezala, aurtengo gaia ekoizpen eta kontsumo arduratsua da. Beraiek egin zituzten kartelak eskolako sarrera nagusian txoko berdan ikusi ditzakezue. Gogoratu eko ordezkariek esandako aholkuak jarraitu behar ditugula, laguntzen digulako kontsumoa zaintzen. Ez ahaztu asmakizunak erantzuten, eta gogoratu azkenengo asmakizuna hau izan dela. Produktu batzuk Eusko Label etiketa daukate. Zer adierazten du etiketa horrek? Zure izena, abizena eta erantzuna idatzi ondoren Agenda 30ko txokoan dagoen kaxan sartu. Sorte on! Zen interesgarria den Agenda 30, eskerrik asko. Prest daude hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, guk Aimar, Anderson eta Nanel gara. Eta zer ekarri diguzue? Txistea kontatuko ditugu. Aurrera ba. Ama, nekatu nagago, jendean eskolan ogi mania botatxeaz. Ez egin kauserik usoa. Doktorea, astebete darama eskerreko belarritik ez entzuten. Ea, demagun, esan egun, 50. Zerua, itsasoa eta lurra zeharkatuko nuke oiutxik zuk ikusteko. Aiz ederran maitea. Gaur etorriko zara, zeuria egiten du. Oso ondo, eskerrik asko. Zain dauzkagu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Sonos eta Naila gara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera ba. Azteko aste honetako atxatxeko urte betetzeak esango ditugu. Atxatxe 2ko Aitor Sánchez, atxatxe 3ko Guian Baso eta Umail Raza. Orain latxeko urte pentseki garituko dugu. Latxe 2ko Katina Torreiz, latxe 4ko Araien Moraiz eta latxe 6ko Ariel Maut. Zorionak guzti ondo pasa. Oso ondo, eskerrik asko. Zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Bukatu baino lehen ez asmatu, tartea aurkeztuko dugu.
Hasteko, aurreko irratsaioaren asmakizunaren irabazleak esango ditugu. LH2ko Melaniak irabazi du lehenengo, bigarren eta hirugarren mailako asmakizuna. Erantzuna ispilua zen. Eta laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoen asmakizunean LH4ko Amin Mohamedek irabazi du. Erantzuna izena zen. Prest dugu hurrengo partaidea. Nor zara eta zer ekarri diguzu? Kaixo, ni Raren naiz eta orain bi asmakizun entzungo dituzue. Asmakizun bat lehenengo, bigarren eta hirugarren mailaentzat eta beste bat laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoentzat. Denok belarriak zabal-zabalik izango ditugu, nahi duzuenean. Adi egon, 1, 2 eta 3 mailako ikasleok zuen asmakizuna orain dator. Kalean bizi naiz eta oso argala naiz. 3 begi ditut, berdea, gorria eta laranja. Zer naiz? Berriro esango dizuet. Kalean bizi naiz eta oso argala naiz. 3 begi ditut, berdea, gorria eta laranja. Zer naiz? Orain 4, 5 eta 6 mailako ikasleon txanda da. Asmakizuna prestugu. Adi egon. Animalia, ornoduna gizakiaren laguna ehiztaria eta itxuen laguntzailea naiz. Zein naiz? Berriro esango dizuet. Animalia, ornoduna gizakiaren laguna ehiztaria eta itxuen laguntzailea naiz. Zein naiz? Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Hurrengo saioan esango ditugu irabazleen izenak. Gogoratu, bakoitzak zuen mailako asmakizunaren erantzun behar duzuela. Eskerrik asko. Beno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Kanta politonekin uzten zaituztegu. Agur eta ondo. Hemen gaude, ta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia herrian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin put, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu.